Ai, irailak bat, segun tristea guztion bizitzan bukatzen da uda, jende asko itzuli behar da lanera, jende guztia dago goibel, jende guztia ez, leku guztietan ez, Orozkon gaur hasiko dira, irailaren batean hasiko dira jaiak, eta ez dirudi triste egongo direnik. Bueno, hemen daukagu mikro borroka. Ez, mikro bikoitza daukagu, eta, bueno, gaur, ez dakite, lehenengo urtea da soinua jartzen duzula jaietan? Soinua baino, pixka bat laguntzen nabil, azkenean udaletxan lan egiten dut, eta gero nire iseko abe, bueno, bere taldearekin, berbalagun elkarteagaz egiten dugu pregoia, orduan, ke menos esaten da moduan, ondo entzute edo. Soinu fina nahi duzu. Zaiatu behintzat bai. Garrantzitsua da, aurtengo pregoia entzutea, beti moduan. Eta aipatu duzu, zu badakazula eskarmenta publikoaren aurrean, Romeria taldearekin zaude ja, bueno, azkenengo kontzertu sortan, zer daukagu Orozkon? Bai, gaur 10 erditan ere hemen daukagu betagarri ematen. Daukagu Romeria eta ja azkeneko kontzertua nire herrian, eta bueno, posik eta pizka bat agian urduri, azkenekoa delako eta espeziala izateko alegina egiten saiatuko naizelako. Hemen dauzkagu, pregoilari osoen ordezkaritza bat, ez? Eta, orkestuko duzu zuen buruak, zein taldekoak zareten? Gu Orozkoko berbalaguneko taldekoak gara, eta aurten, pregoilari izendatuak izan gara, orduan, hemen gauz, ia zaikentatzen da. Eta zergatik uste duzu herriak aitortu duela berbalagun taldeak egiten duen lana? 11 urte darmakigulako, hemen euskara bultzatzen eta laguntzen jendeari pixkat euskaraz egin dezala, lotxik gabe, konfiantza emonez, eta hor gabiltzalako euskara indartzen.